Eta Bilbo gauzetegian aurrera jarraitzen du Francisco Javier Goiriena, Euskal Herrikoa Universitateko Medikuntza Fakultateko dekano izandakoaren aurkako epaiketak. Unibertsitateko dirua bere meseetan erabiltzea leporatzen diote fiskaltzak eta akusazioak. Horien galderei erantzuten ari da unionetan bertan goiriena. Beste akusatuekin, Montserrat Barrankerarekin batera, lau elkarte eratu zituen goirienak. Baina bezero eta fakturen inguruko zehaztasunik ez du eman orain arte dekanoia.